Bideo honetan, bi zatikiren arteko bi eragiketa ezberdin burutzen dira. Biderketa bat eta zatiketa bat. Lehenengo, biderketa. Biderketa batean, zenbakitzaileak zenbakitzaileekin biderkatu, 3, bider 12, eta zenbakitzaileak zenbakitzaileekin, 5, bider 10. Zatikietan, beste zenbakietan bezala, bi zenbaki negatiboren arteko biderketa, negatiboa da zatiki hau eta negatiboa da zatiki hau, emaitzak positiboa eman behar du. Orduan, -3 bider -12 izango litzateke aukera bat, bai? Edo 3 bider 12, 36, eta 5 bider 10, 50. Emaitza positiboan. Gogoratu, zatikiak eragiketak egiten ditugunean, emaitza zatiki lagurte ezinean eman behar degula. Beraz, zatiki lagurte ezinean lortzeko moduetako bat da, zenbakitzailea eta izendatzaileren arteko zatitzaile komunetako handiena topatzea. Kasu honetan, 36 eta 50 zatitzaile komun gisa bi zenbakia daukate. Beraz, 36 zati 2 eta 50 zati 2 eginez, emaitza lortuko genuke. Biderketari dagokionez, hori. Zatiketari dagokionez, zatiketa bat burutzen dugunean, lehenengoaren zenbakitzailea, lehenengoaren zenbakitzailea, bigarrenaren izendatzailearekin biderkatu behar da. Eta emaitza zenbakitzailean jarri. Lehenengoaren izendatzailea, bigarrenaren zenbakitzailearekin, eta emaitza zatiki berriaren, emaitzekeko zatikiaren izendatzailean. Holaxe. Oraingoan, zatiketa honen emaitza negatiboa da, zatikietako bat negatiboa delako, eta bestea positiboa. Aurreko adibidean bezala, emaitza zatiki lagurte ezinean eman behar da. 180 eta 100 zatitzaile komunetako handiena 20 izango da. Beraz, 180 zati 20 egin daiteke, eta 100 ere zati 20. Emaitza, -9 5 izango da.